badakizue, edo ez baldin badakizue, gogoratuko dugu Selekta kolektiboa izan zala Euskal Herrian rapa euskeraz egin zuen lehen taldea, 1989an edo kaleratu zuen lehenengo diska, esan ozenki garaiko zigilu horrekin, geroago beste diska bat ere kaleratu zuten Metakekin, eta ba, horiek izan ziren bizkat lehen urratsak euskaraz egindako rap musikan, ez? Musika beltzaren egean aguzi den urralderan txartzen ari zara. Aritz Sound System mikrofonoan. Selekta kolektiboaren sortzaile eta euskarazko raparen historiaren kronista edo esatari fina. Euskarazko estena bat sortzeko mugarria jarri zutenetik 10 urte joan dira jada. Hernaniko Molotov irratiko egoitzan hartu gaitu eta elkarrizketaren aitzakian bere asteroko saioa grabatu du. Erreportaje hau bezala euskal rapari buruz. Ilusio handiz hasi ginen. Ke hoiek hasi zuten bidea eta oso ederki, ez? Gainera, lehenengo diskoarekin banaiko jartzuna lortu zen, ba, seguraski euskaraz egindako lehenengo rap diska zelako. Ba, zintzere entzuten Selekta kolektiboa eta flipaten. Ja, badago jendea euskaraz egiten duena, Eta gustatu zitzaidan, eta zanuen, ba, nire ere zeretuko naiz. Jendea zaten zidan, ba, euskaraz errapa txarto. Guko hain diko oso berde geunden, eta diska entzun da, bereala nabaritzen da. Baina, bueno, ba ausardiarekin edo ez dakit nola esan, zergatik ez, holako proposamena eukita, ba, aprobetxetu behar zan, eta diska lamina diska hori kaleratu zan. Nek ez, baina bidea irekizuten, Molotov kolpe erak batekin. Erderazko itzak soberan gelditzen dira, euskara bain dugu geure izkuntza polidata. Abestu, eta ez inoizaztu, geure izkuntza bakarra behar dugula indartu. Ertzaina bateri euskaraz galdetu. Hirugarren diskoa grabatzeko ia prest bazuten ere, Metak diskoetxearen itxierak eta beste hainbat motibok dena bertan bera utzi zuten. Orain taldekideak bakoitza bere proiektuetan murgilduta dabiltza. Bizitza horrelakoa da, eta modu naturalean gertatu ziren gauzak, modu naturalean sortu ziren lehenengo bidiskak, eta modu naturalean geratu zen alde batera Selekta kolektiboa zana, gero jarraitu zuen Selekta Sound System modura, beste formato batean, eta orain ja, ba, tarteka egiten ditugu gauzak. Egia da, nire hasieran, ba, Selektarekin hasi ginenean, lehenengo diskak aleratu zenean, pentsatzen nuela, handik 2-3-4 urtetara, 5 urtetara gehienez, 20-25 talde egongo zirela. Estena bat. Bai, euskeraz rapa egiten. Eta praktikan ez da hori gertatu. Mak atera zan, ondoren. Ez naz gerare zale, baizketa bakearen aldezen nahi duen galde berari, jire dale. Bala bat sartu buruan, aspertu korduan. Bala bat sartu buruan, aspertu korduan. Ez naz gerare zale, baizketa bakearen aldezen nahi duen galde berari, jire dale. Bueno, Bilbon hasi dira, Bilbo Barakaldon hasi dira, ez? Lehen aipatu ditugun egun da baita bat ikeru. Norte Apache, Maixa, hasi dira rapa eginez, euskeraz. Lortuko dugu zuen kontzientzak zapaltzea, lortuko dugu gure mesua zapaltzea, lortuko dugu komunikabiletan ere oitzer egingo duzu zuen euskal raparen alde, eh? Bigarren belaunaldia etorri da. Selektaren lekukoa berehala Mak Lapurtarrek hartu zuten. Bordelen hasi ziren laguntzen bait eta taldekideen artean aldaketak izan ostean, 2005an Suari Darion Kea lehen diskoa atera zuten Metakekin. Bi urtera Suaren Garai Errauts Errekai autoekoizpena eta iaz interneten jarri zuten edonork jaisteko moduan Hauts eta Errauts Remix azken lana. Jon Eiera Bide kantariarekin izan gara Baionan. Zedeaikin uste dute jendea piskate ez behitasunaikin, baina nezen da ipatzen gintuen ere Selektakoak ortik ere iribizirela. Baina gauza freskoren bat ere mugitzen ari zela eta piskate sorpresan, ez? Nabaritzen zen sorpresa jendearen oihartzunetan. Guk beste gauza bat ere egin behar nuen eta abiatutako hildo hori ere sakondu, ez? Erabaki bat, militantzia erabaki bat, esatea guk egiten aldugu ere rapa euskaraz, euskara bizirago, guk saiatzen garen beste modu batetan ere. Baionatik Bilbora, Santutxu auzoan geratu gara Norte Apatxeko Raiko, Ibon eta Aitorrekin. Indio metropolitarrak dira, labetik atera berri dute lehen lana, Esiaren beste aldean, Musikerria diskoetxearekin. Bueno, konpromesua batez ere, garrantzitsuena, konpromesua genuen irudok, eta ba, horrega maiz. Igual kontzertu bukaeran, ez, jendea tortzen da, eta esaten flipatzen, ez, horri, eta, hau euskeraz, eta gara binera rapeatuz, eta, Agutxinaka esatzen goa. Gaur egun gehien eltxe zaiena gazte egi, bada, bataia zegaioz eta alako gauza, eta hori
Bai, instrucción. Bada gauza bat, baina en parte destruitzen du, ez? Ah. Zagin, badago abesti bat esaten duena lo mío es crear no destruir, ba hori da gurea azkenean. Sortzea eta. Eta igual irutze bat zaizu aize pixkat hartzeko, eta jendeagatik ere entzulengatik esate dut, beste kantu bat entzungo dugu. Bizkai aldean zorionez, ba euskeraz ari diren abeslariak datozkigu, bai Barakaldotik eta baita Bilbotik ere, hor badaude Maixa, 121 kriuko lagunak, Norte Apache, Raiko, Endika, bueno, lagun mordoa egin ditugu Bizkai aldean, eta saioak ere egiten ditugu elkarrekin, eta saio hoietan ba badago kantu bat nahiko arrakasta lortu duena, Gora Baraka Bera Neguri izena du, eta estribillo hori ja nahiko ezaguna egin da Euskaldiko hainbat txokotan. Eunda bat tokatan urduri, Gora Baraka Bera Neguri. Neguak ezberdinak baitira zonalde honetan, mardulak eta beraien dirua baina lua benetan. Baina alako batean bat ohartzen da euskaraz bizitzea zailena den lekuetan atera direla euskarazko rap taldeak, bere garaian roka eta punka bezala. Eta bizitza zuek BMW, Mercedes Benz, ni ordea hoean Renault Express, maiz ato frez berez. Dena dela, beste berezitasun bat ere badu euskarazko rapak, mezuarekin komprometitutako rapa dela. Sistemak marginatutako jendea zen egiten zuena erra musika, eta nolaiteko ba horren kontrako oiua ere bazen, ez, erra musika. Ba, antxine da historiara bueltatu eta zergatik, zertu popa, zerbait aldarrik atzen. Gertatu dana da, ba, maila komertzialera iritsi denean, eta diru asko tartean sartu denean, industriak bere ganatu du, eta mezu aldetik ere, ba, indarra galdu du. Komunikabideetan eta telebistak hori duela saltzen, ez? Saldu behar du, bere saltzen du, rap saltzailea. Ikusita gaina, gaur egungo hip-hopa dela, hip-hoputa, asatxupar la polla, eta gizien horlako iztari arrespeto falta, eta horlako gauza, ba... Eta hori bultzatzen da, interesatzen duelako, baina raparen barruan badago beti onda, eta orain ere badago jende oso komprometituta, eta oso borrokalaria dena, ez? Sustraiak dira oso garrantzitsua, bestela, ez dakit, zerrez ezateko. Zer nahi dugu Euskal Herrirako? Badira beste talde asko, eta pentsagailu gisa ibiltzen direnak, ez? Aldatzeko proposamenak egiten dituena, albada modu positiboan azalduko duena, eta gaiak sakontasun pixkatekin landuko dituena, ez? Gure kultura ez egin telebistaren gainean, eta behiratu, bakoitzak behira dezagune eskuin ezker zeiten den. Horrelako rap musika bultzatzen saiatuko naiz, eta gainera euskaraz egindakoa, noski, alba da. Oraindik talde izen ezagunik ez izanaren, nik entzun ditut maketa pilo bat, eta euskaraz, eta oso kalitate honekoa. Egindako lan horrek emaitzak eman dituela dagoeneko. Aurrera eta kontzertuak azako, ditugu ja gainera hau dauntan, vamos, Madonna bezala. Gauza asko faltada egiteko, baina lango gorrena azken 10 urteotan egina da. Oinarriak jarri dituzte talde ausartauek, eta bide batez, euskaraz rapa posible dela erakutsi. Ba, eskerrik asko, Gorka eta Lander, eta, bueno, la bestera bat arte. Jo. Herria, sujeto berdina, azkeitateko eta maitateko, mugarik ez, neurrik gabeko, askatasuna, lehentasuna, mundu berria, eraikitzen hasia, ez geiko, imperiota aberri...